A ver, ikusi trigonometrika honetan ditugu bi gauza, ba direna pizkat komplikatuak manejatzeko edo desagertarazi behar ditugunak, edo egokitu behar ditugunak hobeto. Bada angeluak hemen bi x eta x desberdinak izan desberdina direnez, ba ezin izango dugu lortu arrazoi trigonometriko bakar bateko ekuazio bat, horiek espaietugu desagertarazten, hau da, espaietugu bihurtzen danak triangelu bereko arrazoi trigonometrikoak, bat. Eta bi, arrazoi trigonometriko bardinak agertu beharko ziren eta ez ditugu bardinak. Vale? Beraz, argi dago, tangente bi-ekizari zeo zer egin behar diogu. Aukerak, bi. Bat, tangente bi-ekiz dala sinu bi-ekiz zati kosinu bi-ekiz eta orduan hemen ordeztu hor ekuazioan eta gero sinu bi-ekiz eta kosinu bi-ekizen formulekin jarraitu hau da, desagertarazi angeluak bardintzea eta gero sin eta kosinukin bueno, hor moldatzea edo tangente bi-ekizen formula bai, bi tangente x zati batken, bueno, mentan tejedotan, bakizunik, bai, guikuatan ekin ingot, inolez agotuko hemen, bai. Hona nik, angeluak ja, danetan izango ziren x, hau da, hauze, ordeztu hemen, eta gero, tangente sinusetiko sinu ipini, eta ja, saiatu, ja, angeluak bardina direnean, ba, kosinu edo sinu desagertarazten edo ordezten edo. Klasean egin eban honekin, eta pausu batzuk jarraitu ondoren, ailegaten zen honekin egindakoaren antzeko leku batera, baina buelta gehiago emonez. Hortzik, egin goten izango da, apoi, lehenengo tangente sinusetiko sinu bihurtu. Vale? Horren borrengo tauza dana. Eta egin goten. Tangente, esan dugu zeno, dala sinu zatiko sinu, bai? Orduan, sinu bi-ekiz, zatiko sinu bi-ekiz, gehi biko sinu ekiz berdin zero. Bai? Orain, sinu bi-ekizen formula aplikatu, hau da, bi sinu ekiz, kosinu ekiz, zati, kosinu bi-ekizena, kosinu karratu ekizken, sinu karratu ekiz. Gehi, bi kosinu ekiz berdin zero. Bueno, hemen, sinuk eta kosinuk agertzen direnez bakarrik, ba, normalean sinuk arratu eta kosinuk arratu berdin bat formula hori erabiliz, ba, sinuk kosinuren arabe, kosinuren, kosinus idazten ditugu, edo kosinuak sinus. Horretarako, komenigarria da, ordeztuko duguna, sinu edo kosinu berdi egotia. Zer bestela, erro bat sartuko beharko genuen ekuazioan, eta erro horren ikurra, arrokoren zeinua, ez dakigu plus edo minus izango zen. Vale? Ez dakitu ulertzen duzuen. Baina, bueno, jarraituko. Klasean ikusi dugu, bi kosinu ekiz, hemen dagoen bi kosinu ekiz, hemen ere baukagula bi kosinu ekiz. Tarun, bi kosinu ekiz aldugula tara bidekai komuna. Bai? Zezarri, ekuazio hauek, sinu eta kosinua seginda daudenak, komplikatu adanean, bihurtzea dana kosinu bena sinu, batutan, aldugu, ekuazio bakizu, nik ditzen dutaten, ekuazio txoio bihurtu hau da. Berdin zero egindako ekuazio batean, bi biderkagai erabiliz. Eta biderkagai baten, faktore komuna izan da, ba, kosinu bakarrik itzi, eta bestean, sinuk, adibidez. Vale? Kasunetan, bi kosinu ekiz ataratzen badugu biderkagai komuna, geratzen da. Sinu ekiz, zati, kosinu karratu ekiz, ken sinu karratu ekiz, gehi bat, berdin zero. Hemen, bigarren zatian, kosinu karratu, bat ken sinu karratu moduan ipintzen badugu, ja, parentesi barruan agertzen den guztia, sinus idatzita egongo da. Eta bestaldian, bi kosinu ekiz, hemen ez dago kosinurik, ez dago sinurik barkatu. Orduan, biherkaketa bat zerotanean, bakizue,
ditugula, edo bi kosino x berdin 0, bai? Eta ametik, kosino x berdin 0, eta atarako ditugu ametik x-aren balioak, bai? 0 da pibiren danean, edo iru pibiren danean, bale? Eta gogoratu, gehi bi kapi espada zehazten nungo angeluak izan behar diren, eta murrizten badago 0 bi piko tartekoak, ba, bi horiek, bakarrik bi pika ipine barik, barkatu. Eta bestian, sinu ekiz, zati, esan dugu, kosinu karratu ipineko dugula, batken sinu karratu. Beraz, batken sinu karratu ekiz, ken sinu karratu ekiz, gehi bat berdin zera. Hemen da, bat ken bi sinu karratu ez, tardun. Sinu ekiz, te ipintzen badugu, daukagu. Te, zati bat ken bi te karratu, gehi bat berdin zera. Hai? Orduan, dana bider bat ken bi te karratu egiten badugu, geratzen da. Te, gehi bat ken bi te karratu, berdin zera. Vale? Zatikia bider bere izendatzailea, desagertzen da zatikia eta agertzen da bakarrik zenbakitzailea, eta bat bider batken bite karratu, batken bite karratu, eta 0 bider hori, ba 0. Eta agertzen da bigarren mailako bat, bai? Minus bite karratu, gehi te, gehi bat, berdin 0. Te, kalkulatzen dugu, bai? Minus bat, plus minus, erro, bat, gehi. Sortzi, zati kontu, zati minus lau. Bai? Zati bia, a minus bi denez, minus lau. Beraz, minus bat plus minus iru, zati minus lau. Emongo dau, bi zati minus lau, minus bat biren, eta minus lau zati minus lau, bat. Horren, daukagu, hau eta zaparte, daukagu, sinu ekiz berdin minus bat biren emoten duena. Hemen, ekiza, izango dira. Minus bat biren sinu, bai? Dira, alde batetik, graduta, berreun da mar eta irureun da hogeta mar. Berreun da mar da saspi pi seiren. Eta irureun da hogeta mar da amaika pi seiren. Hauetanak gehi bi kapi edo bi pika. Bale? Hori ametik. Eta sinu ekiz berdin bat, bai? Sinu ekiz berdin bat, ba, ekiza da pibiren. Bai? Hemen, hemen goaldian urten den soluzio bat, bai? Beraz, soluzioak hauze goian dagoenez, izango ziren. Pibiren. Iru pibiren. Zazpipi zeiren. Tamaika pi zeiren eskatzen badigute 0 eta bi pitartean, edo eskatzen badabe zehaztu barik nongo angelu izan behar diren, bakoitza gehi bi ka pi ipin behar dugu. Bale? Hau izango ziren soluzioak. Segun hau edo ipintzen da. Barkatu. No jodas, que no he grabado.